herria, hau da Anoeta, bai da arnazkune bat. Ez da bakarrik euskaraz hitz egitelako, baizik eta hemen Anoetan festak eta ohiturak egiten dira. Festen aldetik euskal jaiak eta herriko festak egiten dira. Eta ohituren aldetik danborrada, pilota, dantza eta abar egiten da. Bai, nire ustez Anoeta arnasgune bat da. Zeren ohikoa da euskaraz hitz egitea. Herriak abenturetan parte hartuz laguntzen dio herriari. Anoetan euskaraz hitz egiten da, ez galtzeko, eta ez dakitenek entzuten. Nire herriak euskaraz hitz egiteko eskubidea eskaintzen du edozein tokietan. Anoetan gauza asko eskatzen dira, liburutegia, urreskola, janari denda, tabernak. Nire herriak, hau da Anoetak, gauza asko eskaintzen ditu. Bereziki festetan eta bar. Lastoa, eszenarioa, txosna, barrakak eta... Erantzun ondo ez baduzu gustoko begiratu bestalde